norekin nago hemen? Oian Elias. Eraitz Astibia. Eta nongoak zarete? Ororbia? Zizur. Bale, eta zer moduz hemen, etorri zarete tomolara? Bai. Lehenengo aldia da hemen tomolan. Ez. Eta izan zenuten sortea azken aldian? Bueno, pixkoat. Bueno. Eta zer egin duzu gaur? Erraldoiak eta... Zazen plaza. Osa, gian zarete entzierrora? Bai. Osa, ja zaudete egun osotik, ez? Hasieratik. Bai. Eta goiz esnatu zarete? Bai, saietan. Nekatu eta zaudete ja, edo? Bueno, ez. Ez, osea, parrandan egoteko prest eta egun osoan? Bueno, eta arratsaldean zer egin gozue? Jango gara kontzertura. Kontzertu batera, zein kontzertura? La Malapekora uste dut. Oso guai! Eta? Camping batera, noa. Zu ja bazoa San Ferminetatik, despeditzen zara. Baina, bueno, bizitzen dituzu egun hauek ere? Zara? Bueno, egun bat bakarra. Egun bakarra, baina, bueno, nahiko txo ez, bizitzeko dena, pixka bat egoteko erraldoiak, tombola eta bat. Ireki ezakezu bat bakarra ikusteko ea sortean duzu hemen kamera aurrean. Zein Reuna, bueno, bildu behar dituzu baten bat gehiago, sariren bat eukitzeko, baina, bueno, disfruta, eta zu? Reuna ere, bueno, espero sortea izatea eta egun hona pasatzea. Aio, mi esker! Aguantatu eta boleto bat jokatuko dut, ze tokatzen zaidan. Eman behar diazu sari bat eramaten duena, Castellano. Si me da suerte. Irekiko dugu hemen kamera aurrean. Bueno, Reuna. Honekin beste batzuk erosi behar ditut, tokatzeko sariren bat edo hartu alizateko, baina, bueno, ez da ongi ez da gaizki joan. Bueno, honekin tomola bizitzeko unea bukatzen da, baina asko disfrutatu dugu.
Oian ez da boliterekin. Eta etorri zara lehenengo urtez hemen estreno txikira? Ez, txikitatik etortzen naiz hemen jotzera. Eta zein da honen helburua? Zer egin behar duzu hemen? Pues, da, jotzea eta, jotzea, Zara eta egitea? Bai. Eta kaletatik egiten duzue? Bai, joten gara kale askoetatik. Vale. Eta zuk zer jotzen duzu? Bomboa. Bomboa! Eta silbatoa ere? Bai. Zain bat instrumentu eta denetan. Bai. Eta pegatinak dituzu? Bai. Zerezkoak dira pegatina hauek? Estrondekoak. Ah, bale, baduzuete estrodoko pegatinak. Bai. A ber, jarri aldiazu bat? Bai. A ber, agian hemen, hor. Hore, superondo! Eta, a ber, zer egingo duzu gero? Estrondo ostean? Pues da justo gaur da ni urte betetzea. Hala, zorionak! Eskerrik asko eta joango naiz ni urte betetzea ospatzera. Ole, pues planazo, ez da? Estreno eta gero urte betetzea ospazera. Bueno, superondo pasa! Eskerrik asko, agur!
A ber, norekin nago hemen? Iratirekin. Ze peinakoa zara zu? Ni berez brontzekoa, baino estruendoan ez dugu peinarik. Bale, guztia familia bakarra zarete. Hori da. Bai, hala da. Eta saldu mesedez zer den hau? Bueno, bere garaian hasi ziren Aitona eta bere kuadrillakoak Iruñan ez zegoen gauean juergarik ez, eta orduan erabaki zuten gau batean behintzat ateratzea eta pixkat musika giro hortan ibiltzea. Eta geroztik hartu da tradizio bezala, sortu zuten bomboa eta... Eta gaurkoa zergatik egiten da egunez? Txikien, gu txikiak ginenean gurasoek erabaki zuten guretzako ere tarte bat eskaintzea, eta orduan erabaki zen geroztik horrekin jarraitzea. Ni estruendo egiten dira. Hori da. Goizekoa, 12 gutxitan, eta gero gauekoa. Egun berean, ez dira? Egun berean, bai. Hala da. Tobilete duzue gaur, ez? Hala da, bai. Bueno, disfrutatu eguna. Esker. Hala,
Vas a salir ahí, los que tenéis vas a salir con lo de la mía. Txikiek eta handiek ere hartzen ari dira pixka bat energia, patatak eta bar jarri dituzte guztientzako. Hau da kriston festaka, kriston giroa dago, beraz goazen jarraitzera festa honekin.
Noriekin elkartu gara, noriekin gaude. Irati, Eta? Enara. Eta urtero etortzen zarete estrendora. Bai. Eta zu zer jotzen duzu? Ni ezer. Silbatoa? Silbatoa. Pues silbatoa, hemen da garrantzitsuna saharata egitea, ezta? Bai. Eta zu zer jotzen duzu? Bomboa. Eman pixka bat? Ondo. Eta gero zer egingo duzu arratsaldean? Pues arratsalean siesta Super importante. eta kalera joan. Eta zuk ere. Ez ni oianen zorionak Vale. Eta urte betetzea, ezta? Eta ospatuko duzue? Bai. Ongi. Planazo, neskak. Ongi pasa eta ongi izan San Fermina, bale? Berdin. Hola, San Fermin! Gora!
agurtzen dugu estruendoa, kriston giroa dago, kriston zarat espektakulo bat izan da, asko gustatu zait, ez duen ezagutzen eta asko disfrutatu dut. Kriston giroa sortzen da, oso jatorrak dira guztiok eta oso giro polita sortzen da, benetan. Agurtzen dugu, beraiek hemen jarraitzen dute zarata soinua egiten eta San Fermin guztiak disfrutatzen. Aio! Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa dolentzia gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.